Kaixo ikasleak, ariketa hau egingo dugu. Dela, funtzio hau emanda, aterako ditugu tarte gorakorrak, beherakorrak, maksimoak eta minimoak. Oinarrituko gara egindako eskeman. Eta konturatu ze esaten digun eskema. Egin behar duguna da, funtzioa izan da definizio eremua. Eta gero, eskematxo hau jarraituz, egingo dugu honelako eskema bat, eta horrekin aterako ditugu ze tarte gorakorrak, beherakorrak eta dauden. Beraz, goazen egitera. Lehenengo gauza egingo duguna da definizio eremua. Definizio eremua egiteko konturatu daukagula zatiki bat. Zatiki bat izan da begiratu behar dugu hau noiz egiten den 0. Eta puntu horiek kendu. Hartzen badugu izendatzaile hori, konturatzen gara, ekuazio hau ebastean, geratzen zait isa berbi minus bat. Eta orduan isa izango zen plus minus errokarratu minus bat. Eta hau ez da existitzen. Beraz, nola ez dudan punturik lortu hemen, hau da izendatzailea ez da inoiz 0 egiten, orduan definizio eremua izango da R. Jarraituko dugu gure eskemarekin. Orain egin beharko duguna da deribatua. Deribatuko dut funtzioa. Zatiki moduan deribatzen duzue askotan. Ez da beharrezkoa, baina egingo dut. Goiko deribatua da 0. Beraz hori da 0 bider B-ekoa. Eta gero izango zen, ken, goikoa deribatu gabe dela bat, bider B-ekoaren deribatua. Eta zati B-ekoa berbi. Beraz, deribatua daukagu eginda. Orain, aparte, noiz den deribatua 0. Hau gertatuko da, aurreko adierazpen hori 0 denean. Isa berbi gehi bat, berbi berdin 0. Pasatzen badugu izendatzailea beste aldera biderkatzen, orduan geratuko zaigu minus 2 isa izan behar dela 0. Eta pasatzen badugu minus 2a beste aldera zatitzen, 0 zati minus 2 izango da 0. Beraz, isa izan behar da 0. Hau da gure puntu kritikoa. Orain egingo dugu zuzen erreal bat. Honetan kokatuko ditugu definizio eremuko arazo puntuak, baina ez ditut. Eta lortutako puntu kritikoa dela 0. Orduan kokatuko dugu. Eta begiratu behar dugu F'-aren ikurra geratzen diren tarteetan. Kasu honetan bi tarte geratu zaizkigu. Alde batetik 0 baino lehen eta 0-ren ondoren. Hartzen dugu edozein zenbaki dagoela 0 baino lehen. Hartu ezakegu minus bat. Eta hau eramango dugu gure deribatura. Hau da, ona. Ordezkatzen dugu. Eta izango dugu minus bat bider minus bi positibo. Eta B-an minus bat berbi dela bat, gehi bat bi, berbi positibo. Beraz, positibo zati positibo izango da positibo. Gero, begiratuko dugu hemen dagoen beste aldean zenbaki bat hartu dezakegu eta eramango dugu berriro leku berera. Eta begiratzen dugu ikurra, goikoa izango da minus 2 bider bat negatibo eta behekoa izango da bat berbi bat gehi bat bi berbi positibo. Beraz, negatibo zati positibo hau izango da negatibo. Ondorioz, 0 baino lehen izango da gorakorra eta 0-ren ondoren izango da beherakorra. 0 puntu kritikoa denez, orduan izango da maksimo bat, ze pasatzen da gorakorra izatetik beherakorra izatera. Idatziko ditugu ondorioak. Daukagu, gorakorra dela minus infinitutik 0-ra, beherakorra dela 0-tik plus infinitura, eta daukagu maksimo bat 0 eta lortu behar dugu F0. Hori egiteko joango naiz hasierako funtziora eta isa dagoen lekuan jarriko dugu 0. Beraz, geratzen zaigu bat zati bat dela bat. Beraz, 0, bat. Eta horrela egiten da. Egingo dugu beste adibide bat, tarte gorakorrak eta beherakorrak aztertzeko, non funtzioa adierazpen analitiko batekin ematen dutela. Bidea dakigu, beraz jarraituko dugu. Lehenengo gauza egingo duguna da definizio eremua. Definizio eremua egiteko nola zatiki bat daukagun, orduan hartuko dugu izendatzailea eta hor non egiten den 0 begiratuko dugu. Orduan biken isa izango da 0, baldin eta bi berdin isa. Orduan definizio eremua izango da R, ken, bi. Hori da gure arazo puntua, isa berdin bi. Eta gero kontutan hartuko dugu. Orain egingo duguna da deribatu. F isa aurrean daukagu, egingo dugu F' isa. Nola zatiki bat den izango da
goikoaren deribatua dela lau isa ken iru, bider behekoa deribatu gabe, bi ken isa, ken goikoa deribatu gabe dela bi isa ber bi ken iru isa, bider behekoaren deribatu dela minus bat. Eta behean, bi ken isa eta berbi. Goian, kontuz ze kenketa bat daukagu hemen. Beraz, egingo duguna da biderketa hau, egingo dugu biderketa hau nahi baduzue edo minusa jarri plus hor, besterik ez, eta gero hau. Orduan, goian izango dugu 8 isa ken lau isa berbi, biderkatzen badugu lau isa beste biekin. Eta gero minus irukin biderkatzen izango dugu minus 6 gehi iru isa. Orain ezan duguna, minus hau eramaten badugu ona, minus bider minus da plus, beraz geratuko da gehi bi isa berbi ken iru isa. Bekoa berdin usten dugu. Ez dugu egiten beko berbidura, ez da beharrezkoa. Orain, goian laburtzen badugu, minus lau isa berbi gehi bi isa berbi izango da minus bi isa berbi. Isak izango dira 8 isa gehi iru isa 11 isa ken iru isa 8 isa. Eta zenbakiak izango dira minus 6 eta ez dago besterik beraz minus 6. Bekoa berdin mantentzen dugu. Hau da deribatua. Orain egingo duguna izango da hartu deribatua eta zerora berdindu. Orduan geratuko zaigu minus bi isa per bi gehi 8 isa ken 6 zati bi ken isa eta hori berbi zerora berdintzen dugu. Eta orain beti egiten dugu gauza bera. Hartzen dugu izendatzailea, biderkatzen dugu beste aldean. Orduan 0 bider edozein gauza da 0, eta geratuko zaigu minus bi isa berbi gehi 8 isa ken 6 0 izan behar dela. Argi ikusten da zati bi egin ditzakegula guztiak, beraz, zati bi egiten minus isa berbi gehi lau isa ken iru berdin 0 eta bigarren mailako ekuazio hau ebasteko formula erabiltzen dugu. Minus b plus minus errokarratu b berbi ken lau ac zati bi a. Eta hemen geratuko zaigu minus lau plus minus lauren errokarratua dela bi zati minus bi. Bi soluzio. Alde batetik minus 6 zati minus bi iru eta bestetik minus bi zati minus bi bat. Hauek dira nire puntu kritikoak. Orain egingo duguna da zuzen erreal bat jarri eta jarriko ditugu lortutako puntuak. Direla alde batetik bi, arazo puntua izateagatik. Eta gero jarriko ditugu iru eta ba. Ordenean noski, bat eta iru. Geratzen zaizkigu horrela lau tarte. Hemengo bat, bi, iru eta lau. Eta hartuko ditugu horko puntu bat ikurra ikusteko. Bale, orduan begiratuko dugu F' ikurra. Printzipioz begiratu behar dut honen ikurra. Behean berbi daukadanez, orduan hori beti positiboa izango da. Eta goikoa begiratzearekin bakarrik nahikoa da. Hartzen dugu puntu bat, adibidez 0. Eta ordezkatzen dugu 0kin isa dauzkadan isetan. Eta geratuko zaigu minus 6. Niri azola zait ikurra. Da negatiboa, beraz tarte horretan da beherakorra. Gero hartuko dugu puntu bat eta bi artean, 1,5 adibidez. Eta ordezkatuko dugu berriro gure funtzioan. Egiten baduzue, kalkulagailu egin dezakezue, honetan geratuko da positibo. Beraz, izango da gorakorra. Orain beste puntu bat, 2,5. Ordezkatzen baduzue hemen, kalkulagailuz adibidez, orduan aterako zaizue berriro positibo. Eta iruren ondoren beste zenbaki bat, lau adibidez, ordezkatzen dugu berriro honetan, eta orain aterako zaizue negatibo. Ondorioak jarriko ditugu. Tarte gorakorra, bat, bi, bildu, bi, iru. Batzuetan galdetzen didazue, ea posiblea den kasu honetan jartzea batetik irura, horrela. Baina ez da posible, ze bi ez dago definizio eremuan. Eta orduan kendu egin behar dut. Eta kentzeko modua da hau egitea. Gertatuko balitzaigu, bi puntu kritikoa dela, orduan definizioaren barruan dago eta bai elkartu ditzake dela. Baina arazo puntua bada, ez. Orain beherakorra, begiratzen dugu, non daukagun gezia beheruntz, eta da minus infinitutik batera bildu irutik plus infinitura.
Maximoak daukagu? Bueno, bai, daukagu bat, dagoela hemen. Ze ikusi, gure funtzioa pasatzen da gorakorra izatetik beherakorra izatera, eta 3 da puntu kritikoa. Beraz, maximo bat gertatzen da hor, eta bigarren koordenatua lortzeko hartuko dut 3 eta ordezkatuko dugu hasierako funtzioan. Hau da, aterako dugu F3. Eta hori da 2 bider 3 per 2 ken 3 bider 3 zati 2 ken 3. Kalkulagailura eramaten dut eta ateratzen da -9. Beraz, maximoa gertatzen da 3 -9. Minimoa egiteko gauza bera. Begiratuko dut ea dagoen eta bai badaukat, hemen daukat bat, ze pasatzen da funtzioa beherakorra izatetik gorakorra izatera, beraz hau minimoa da eta puntu kritikoa da. Orduan bat eta egiteko berei koordenatua berriro funtzioan F baten eta egiten baduzue ematen du -1. Beraz, -1. Eta horrela ateratzen dira tarte gorakorrak, beherakorrak, maximoak eta minimoak.